Eta gaur, Argina eta Lamia. Zer moduz bazen behintzaleok, ondo zaudete? Gaur, oso leku berezi batera etorri gara. Gure gaurko ipuina, Lamia eta Argina. Eta zuk, badakizu zer den Argina? Ba, orain kontatuko dizut. Gaurko ipuinak ekarri gaitu Gautegiz Arteagako harrobira. Zergaitik, ze esan dugu dela, Lamia eta Argina. Eta zer da Argina? Argina da harria lantzen duen pertsona. Beraz, historia hau harrobi baten gertatu zen. Gautegiz Arteagako harrobian. Hortze doa historioa. Aizue, aintzina, zuek badakizue Lamiak bizi zirela. Eta Lamiak danok dakigu direla ile luzearekin, ahate oinarekin, bai, baina bazeuden beste Lamia mota batzuk txikiak zirenak eta nahiko bihurriak. Ba, horrako Lamia bizi zen hemen. Garai baten, hemen gure harrobian, lanean ari zen Argina. Kan, eten egin gabe, kolpe eta kolpe, harria ateratzeko. Kolpe eta kolpe. Bai. Bere lana oinetzia eta beharrezkoa zen, baina, ama neketsua erabat. Kank, esaten zuen. Nire lana bai, beharrezkoa da, baina, ez ote naiz ni, holan, aberatza inoiz izango ala. Lamia handik zegoen, eta Arginaren kexuak entzun zituen, eta ara inguratu zitzaion. Zer duzu, jauna? Ez zaude pozik? Harrobiak? Hori gauza berezia ikusterakoan? Eta zu? Nor zara? Nor naizen, Ni? Lamia bat naiz, eta kontatu, zer gertatzen zaizu, ez zaude pozik? Egia esan da, ez nago pozik, nire lana beharrezkoa, bada, ze harriak gauza askotarako erabiltzen dira, baina bizitzeko osta ematen dit, nintzateke ni aberatsa izango, aberatsa izan nahi duzu, aberatsa izan nahi baduzu, aberatsa izango zara. Bada, aizue, eta aberats bihurtu zuen, orain bai, ez zuen egunero joan behar harrobira, eta lan apur bat baino ez zuen egiten, eta janari beroa zeukan maigainean egunero jateko. Aizue, baina pentsatzen, Arginak pentsatu zuen aberatsa izatea ondo zegoela, baina berak nahi zuena zen boteretsua izatea, ahaltsua izatea. Eta bueltaka zebilela, Lamia etorri zitzaion. Zer duzu, jauna? Ez zaude pozik? Orain esaten dozula, ez nago pozik, begira. Aberatsa izatea ondo dago, baina nik nahiko nuke boteretsua izatea, ahaltsua izatea. Boteretsua, ahaltsua. Oso ondo, zer izan nahi duzu? Eta ni enperadorea izango banintz? Enperadorea, Ba, enperadorea izan nahi baduzu,
enperadorea izango zara. Bada? Aizue, eta enperadore bihurtu zuen, orain bai, etxe ederra, diru nahikoa, eta aizue, denek zeuden bere esanetara. Baina uda heldu zen, eta gogoratzen den udarik beroena izan zen ura. Eta enperadorea bero larregi zeukan. Ni ez naiz poteretsuena, ahaltsuena. Eguzkia da, ni baino askoz ere poteretsuagoa. Ai, eguzkia izango banintz. Lamia atze zegoen ikusten. Zer duzu, jauna? Eguzkia izan nahi duzu? Bai, eguzkia izan nahi dut. Eguzkia izan nahi baduzu, eguzkia izango zara. Bada? Aizue, eta eguzki bihurtu zuen. Orain bai, orain bera zen munduko gauzarik ahaltzuena. Aizue, denek zeuden eguzkiari begira. Eta eguzkia maitatua sentitzen zan. Baina, handik gutxira, odei bat agertu zen eguzkia guztiz estaliz. Zer duzu, jauna? Ez zaude pozik? Ba ez nago pozik. Nik nahi nuen munduko gauzarik poteretsuena izan, baina eguzkia ez da poteretsuena. Poteretsuena odeia da. Odeia eta zer nahi duzu ba? Ai, odeia izan nahi dut. Odeia izan nahi duzu, Ba, odeia izan nahi baduzu, odeia izango zara. Bada? Eta odei bihurtu zuen. Orain bai, bera zen munduko gauzarik poteretsuena, ahaltsuena. Bera zegoen zerutik, nahi zuen lekutik mugitu egiten zen. Aizu eta euria bidali zezakeen. Eta txingorra, eta tximistak, eta trumoiak, aizue, bera zen munduko gauzarik ahaltsuena. Brum! Baina orduan, konturatu zen. Antze, urrunean, harri bat zegoela. Baina, nola? Harri horrek? Aizue, tximista, eta trumoia, eta txingorra, eta euria bidalizion. Baina, antze zegoen, harria lasai. Goitik zetorren guztiari, arazo barik eusten. Baina zelan izan daiteke, baina ni naiz munduko gauzarik ahaltsuena, poteretsuena. Zer duzu, jauna? Ez zaude pozik? Bai, ez nago bat ere pozik. Begira, ni naiz munduko gauzarik ahaltsuena, baina harri hori ez da izutzen nik bidaltzen ditudan gauzekin. Hor, harria izan nahi dut. Harria izan nahi duzu, Ba, harria izan nahi baduzu, harria izango zara. Bada? Eta harri bihurtu zuen. Orain bai, orain bera zen munduko gauzarik ahaltzuena, poteretsuena. Berak jasatzen zuelako zerutik zetorren guztia. Baina handi gutxira argina etorri zen. Kan! Ai! Ni ez naiz munduko gauzarik ahaltzuena. Argina da mundukorik ahaltzuena.
Argina? Bai, argina banintz. Argina izan nahi duzu, argina izango da zara, bada, baina aizu, hemendik aurrera, hobe izango dugu nork berean jarraitzea. Ni Lamia eta zu Argin. Eta hori esan da, Lamia desagertu zen herri hartatik eta Argina betirako gelditu zen harrobi honetan, kan, hain beharrezkoa den lana egiten. Aizue, gustatu zaizue? Orain, usten zaituztet Gautegi Zarteagako harrobian, eta ni, banoa, beste ipuin batzuk irakurtzea. Agur, bazen beikideak! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.